ditugu patroi, eman 6%, hezkuntzarako otoi. Al gobierno pedimos por ser nuestro patrón, nos dé un 6% para la educación. Gora Euskal Eskola Publikoa! Gora! Gaur aldarrikatzen ari gara hezkuntzako aurrekontuak handitu behar direla, gaur egun 4% inguruan daude. Gobernuak bi legegintzalditan akordatu du 5%an jartzea hezkuntzan inbertitu behar den barne produktu gordinaren 100%, eta ez da iritsi, eta gainera UNESCO gomendatzen du gutxienez 6% inbertitzea. Orduan, kartel hauetan ikusten denez, hori da aldarrikatzen ari garena, eta uste dugu gainera diru gehiago inbertitu behar dela zerbitzu publikoetan, adibidez osasungintzan, hezkuntzan, eta hezkuntzako sindikatua garenez, orain hezkuntza publikoan aurrekontuak handitu behar direla esan behar dugu. Bestalde, orain atzo bertan izan zen NATOren gailurra Hagan, eta bertan esan zen estatu guztiek 5% gastatu behar dutela gastu militarrean. Guretzat hori da astokeri bat, ezin dugu onartu, eta hemendik eskatzen diogu bai gobernuari eta bai gobernukide guztiei hezkuntzako eta zerbitzu publikoetako aurrekontua handitzea.